zazpieguneneko, besterik ez, eta hortxe abian dagoeneko. Baina kuriosia bezala, hau kuriosia besterik ez da, baina Rosemary eta Saili kubatarrak dira, eta Elian Ikasi, Logroñon bizi den Atletiko San Sebastianekoa, kubatarra da baita ere bera, beraz, horre konpatrioten arteko lana egingo dute, eta jada ikusten da, lehenengo apoioetatik beste lasterketa bat dela. Baina, korriteko modua ere oso desberdina da, eta adibidez, bigarren lasterketan nahi beldurra emateitena da, hemen rankinga aipatu eguleno, eta rankinak berak arazo badaka, nork tiratuko du bigarren taldean. Eta esplikatu iten da. Zuk zure burua tiratzen jartzen badezu, eta azkeneko metrotan pintxatzen badezu, arriskua da, zuk marka ez hobetu, eta atzean rankingan zenituenak marka hobetzea eta zu aurreratzea. Beraz, hor joko psikologikoa egongo da, eta niri pena emate ditze, nik uste gaur ez ditugula minimak ikusiko serie honetan, beldur horrengatik. Multzoan di joazte eta ikusi daiteke, ikusi daiteke nola di joan karrera, aurren txistu bizian eta atzen taldea bigarren kaletikan eta 800 metrotan bigarren kaletikan ikusten duzunen bat baino gehiago ritmoa... Aixerek esan bezala, bilastaketa guztiz ezberdinak ikusten ari garenak eta... Pena da, 800 bat hola ikustea... Eta orden lehen postuan izango da Rosemary edo... eta bat 27 metron. Bat 27 bada, 2 minututik jeisteko aukera oraindik ere bada, beraz. Ea ba. Eta mantentzen nahi du, ritmoa. Azken metroak, Azken metroak. Hemen aurren bere entrenadorea dakago. Ea ba. Bai. Hortxe doa. Lortuko du. Bai. Marka izugarria, berrogeita bi. Izugarria. Bai. Ikaragarria. Joko olimpikoetako. Joko olimpikoetan egoteko ez. Hau joko olimpikoetan edozen gauzatik borrokatzeko moduko marka da, Bueno. Baza ikusi dugun, Bai. Azkeneko itzuli ia osoa. Ikaragarria. Bai, hau, Eta ikusten duguna hor gaurko protagonista nagusia, Bai. Zalantzari gabe. Gaurkoa eta, Ikusiko dugu, buduan... Ea.